Eskerrik asko etortzeagatik eta baita ere hiru saio hauetan lan egiteko prest egoteagatik. Jakin badakigu ez dela momenturik egokiena, baina besterik ez daukagunez aurre egin behar diogu. Ziur gaude egingo dugun saiakerak bere fruitua izango duela eta baliotsua izango dela gure ikaslek bai neskak eta bai mutilak ondo bizi ikas dezaten. Bizitzarako trebeziak zergatik dira hain garrantzitsuak. Momentu hontan gizartea aldatzen doa, guztiz desberdina da, eta gure neska mutilek aurkitzen dira egoera ugaritan ez dakiten nola bizi edo zer egin behar, bizi egoera berri hauen aurrean. Horrezegatik, landu egin behar ditugula eskoletan trebeziak edo abileziak bizitzeko egoera berri hauetan. OMS erakundeak dioen bezala, bizitzarako trebetasunak hauezek izango lirateke. Portaera egoki eta positibo bat izateko beharrezkoa diren gaitasunak. Zeintzuk eraginkortasunez ahalbidetzen diguten aurre egiten eguneroko bizitzaren erronka eta eskakizunei. Hasiera batean, 3 bloke hauetan elkar ditzakegu. Bat, norberarekiko pertsonen harreman trebetasunak. 2, beste pertsonekiko harreman trebetasunak. Eta 3, urruti eta gertuko ingurunearekiko harreman trebetasunak. Lehena, pertsona autonomiaren garapena norberaren zaintza. Eta honen barruan, osasun fisikoa eta buruko osasuna, kontsumoa eta lekuak. Bigarren atalan, besteekiko harremanak. Familiako pertsonen zaintza, umeak, zaharra, gaixoak. Sentimendu heziketa, empatia, afektibitatea, solidaritatea. Komunikaziorako gaitasuna eta asertibitatea. Eta azkenean, erantzunkizun partekatua. 3. eta azken atala, arazoak konpondu. Mota guztietako arazoak. Etikoak, ekonomikoak eta emoziozkoak. Arriskuak onartzen, erabakiak hartzeko gaitasuna. Pentsamendu kritiko eta sortzailea, eta azkenean, gatazka eta arazoei aurre egite positiboa. Trebetasunei buruzko 3 bloke handi hauek ez dira berdin betetzen neskengan eta mutilengan. Irakasleek, gurasoek edo beste agenteek eskatzen diegu bai neskei gauza bat eta mutilei gauza desberdina. Eta hori, etorkizunari begira, kaltegarria da bientzat. Biak suertatzen dira mugatu. 3 lan saio hauetan, lortu nahi duguna zera da. Lehen, elkarrekin hitz egitea, elkarre entzutea, elkar hausnarketa egin, eta horrekin batera, azkenian eta emaitza bezala, iradokizun eta proposamenak egin programak aurrera eramateko. Berritzegune guztietan lan saio hauek bukatu ondoren, izango ditugun emaitza jasoko ditugu. Eta horrela komunitate mailan izango ditugu zuek esandako eta egindako proposamenak. Horrekin, hasiko gara datorren kursoan programa aurrera ematen. Eta izango duzue berriro ikastetxean eta berrikuntza.net web horrian ere. Gero, interesaturik egongo zaretenek, izango duzue aukera foro bat betetzeko edo eraikitzeko berrikuntza web horrian ere. Bukatzeko, eskerrak parte hartu duten guztiei. Lehengo Txaro Arteagari, Emakundeko zuzendariari, gero Mari Jose Urruzolari, eskidetzaren gure betiko aholkularia, eta Bartzelonako
Udalako Barloreen hezkuntzaren programaren arduraduna Amparo Tome ere gure eskerrak. 1000 esker hiruei eta batez ere zuei. Azkenean zue zarete importanteenak eta zure eskuetan geratzen da egin behar den lana. Eskerrik asko.